Arratsaldeon, Markina Semengo Unibertsitatetik Bizkaiko Herriarteko txapelketako finala jokatuko dute. Une batetik bestera, Markina Semeinek eta Berriatuak hiru kategorietan jokatuko dute. Lehendabizikoan kadeteak ikusiko ditugu, 30 tandora jokatuko dute. Gandiagak eta Mandiolak, Maza eta Ruizen aurka. Neurketa astera doa. Gorriz Markinarrak, egungo txapeldunak, eta urdinez Berriatuarrak. Hasi da partidua. Eskertuko egunuke gure lankidek barne linea itxiko balute. Lehendabiziko tantoa. Gorri entzat izan da, eta gaur komentario lanetan laguntzeko, Josu Mugartegi ataindaukagu. Arratsaldeon, Josu. Arratsaldeon. Bueno, lehendabiziko partidu honetan adina begiratuta ere zahartxeagoak dira Markinarrak eta pronostikoetan ere favorito argi azaltzen dira. Bai, bueno, bakizu, peloti biribila da, baina normalin gauzak ondo egin eskero, nik ez dute Markinaldetik ez ala egongo problemik hau partidu gazteko. 15 urte dituzte Berriatukoek. Ruben Mazak eta Josu Ruizek. Aurrelaria Berriatukoa da, eta atzelaria berriz Mutrikuarra. Gorriak berriz, biak bertakoak, Markina Semengoak. Bi pasa egin ditu Martin Gandiagak, eta beraz, tanto urdin izango da, bana dugu markagailua. Aire sartzeko asmoa zuen aurrelariak, baina utzi egin dio Mandiolari. Ruben. Errebesez atzera Jon Mandiolak, ondo eutsi dio Jon Ruizek. Jon izena dute bi atzelariek. Bizi-bizi jodu atzera eskubiz Martin Gandiagak, isiltasuna Markinako Unibertsitatean, baina izango da girorik, jende asko inguratzen ari baita. Arratsalde aurrera joan ahala, jende gehiago etorriko da, eta pozgarria da hori, bigarren tantoa, Gorrientzat, 2-1. Lehen baina hobeto xeago neurtu beharko du sakea. Martinek bi pasa jarraian egin baititu. Sak ez egin du orain tantoa azkarregi etorri zaio pelota Jon Ruizi. Bai, nik ez dut nervixup igertako zola apurtxu bat. Jogat, hasi baina urrutik euri behire gona eta batzuk kolori besti baina zubixo buki da. Da, esan biderra da, bebai, hau Maza aurrelarixe geure eskolaku dela. Da, atzenien hau txapelketi herri bakotxetik pareja bate jogatu lik eta orduan berritxuko eskolik baskatuzkun itxilik egune pelotarixek. Da, harremana oso ona duk egunez, atzenien geure hartin zedi dutxera pelotarixek, txapelketi hobi izeteko. Beraz ez dago pikoea handirik, ez? Eske sanue. Geu irabazizker honik posik, jazta. Oso bikbar eta ona egin du hor. Bai, Martini botako da, honek barrure kanpora hau aspertu txenda peloteuen, askotan. Baina, a ber. Sake hau ere luzegia izan da, beste bat ateratzeko aukera izango du. Aurrean zain Ruben Maza, bertako eskolako pelotaria, Josu Mugartegi atainek, oraintxe azaldu digun moduan. Sartu du saskian Ruizek. Atzera pelota Gorriek. Aurrelaria sartuko da, jokoan. Gandiagak aurrean, txapara joan zaio pena. Lartxo horriz gado. Oso urruti zegoen, baina jokaldi egin nahi izan du. Horrek normalinen birrezeten di, partidu apurtute dagoenean. 6-7 tanto, 20 tantoik aurre dara izuen, horruntxe inventau. Baina aurretixaz, entzete konfientzizi hartu da aseguro apurtxu bat. Hori indartsu bidali du atzek aldera eta ezin izan dio Jon Ruizek eutxi, 5-2. Momentuz, tanto gehien txuenak, berak erabaki ditu Martin Gandiagak egindakoak eta utxe egindakoak. Bai, tarak jokatzen da politxe, baina, atzenin bere dauke gule nivel gehitxua hemen da atzenin hori gerritzen da. Beti agresibu haue, da guk izategun modun, arpeigo gehitxua besti epaino, da plaza gizona. Bigarren sakea bai, ona egin du. Jon Ruizek erantzun dio.
Airez sartzeko asmoa zuen Martin Gandiagak, baina erori egin zaio pelota saskitik. 3-5. Ruben. Falta. Motxe ezin Eta dut. iritsi laugarren kuadrora. 6. tantoa beraz. Markina Xemingo. Taldearentzat pelota zer iruditzen zaizu egokia? Bai, niku, ni pestote gainera geixa ez tala bier. Berez, euri pareja bisik ibiltzen badi pelota bardinaz berutuko da. Ze lehenengotik atetan motzezu pelota oso bizixe, guk esaten dugun pelotazo tanto, da jokun bezaz hartzen, izerderi pestozu botaten, da neikue. Gainera hau frontoi bastante exigenti da, eta hemen pelota bizixe ikusteko oso pelota bizixe zen bidau, Da, ondo, pestote gorkak ipinitxu pelotak eta de momento azertau dau. Gorka Urkiri da txekoen entrenatzailea eta berriatukoena. Roberto Lekue, kanpora bota du pareta. Ruben Mazak, 7. izango da. Markina Xemengoentzat, ze adinekin hasi ziren hauek eskolan eta? Honek oindala 5 urte, gitxi gora bera, bai, hemen fronto hundi zen, 10 urte hasi ziren, da, ja, bai, 10 bat, kanpu narintxua azten die. Lehena diferenti zetesan gure sasoien, 13 urte baina urtik ez tozkoen izten, barrure sartzen, hain egotesan kola hundi zen jokatzeko, lekoi pesan egoten. Baina oin, bada, leku horari supea diferenti die, da diferente planifiketan da dana, atzenin da, estraeskolar modoko bat, da, ondo. Hemen kanpokaldean ere bada frontoi txiki bat horre arituko dira, ez? Bai, honek lehen kinila jogatu da bene txikisek, horre biltzen die martitzenetan dauenetan, hemen orduan sasortan eskuzko eskolakuk egoten die, da guk orduan kanpo niltxega, umiekin, da ondo. Lehen da biziko partidua gorriak euren alde jartzen ari dira espero zen moduan, beste bizitasun badauka Martin Gandigak eta azkenean han egiten du bere pelotakada gatzelaria. Hortxe ikusten ari zarete, espero baino azkarrago etorri zaiola eta baretik kendu egin behar izan du Jon Ruizek. 30 da lehen beriziko partidu hau, gogora ezagun, herriarteko txapelketa irabazteko 2 garaipen beharko dituela Markinak edo herriatuak garaipena lortu nahi duenak. Ruben. Huts egin du hor pelota saskian sartu nahian Jon Mandiolak 4-9. Ruben ensakea. Baire, zarrapatu du Gandiagak, oso indartsu errebotera. Saiatu da baina, Alferrik. Gainera hemen, saso honetetan diferentzia asko igerten da, hor, behin pelotik erreboti joten da benien. Errebotietan azten da nin jentie, honek 15-16 urter arte hortxe igerten da, diferentzia handixe. Guk izateko moduen errebote galtzen dana, gainera batipat Markinen, partidu askotan irabaziko dago. Erena egin dute Markinarrek 10-4 aurretik dira kadeteen kategoria honetan. Gandiagak errebote ingurura berriro. Ondo, saia zen, bai. 11-4. Bai. 16 urte dituzte gorriek. 15 urdinek. Eta Gandiagaren pelotaka da horiek. Indarra handia daramate atze aldera. Neurri hartu dio sakeari, poliki-poliki, pasa batzuk egin eta gero. Mandiola. Asko zabaldu da. Ondo gatu du. Eskubiz, Mandiolak. Bai, asko ikesi du, honek, aspaldizien aurri nibili da jokatzen. Da, ondo torriako. Afizinoi behitzela horrek. Gora. Lehen ezagun, errobotitan azizkero ja.
Horretarako orduak sartu behar ez, ikasteko? Bai. Hemen dana da leza. Hemen jaixo batzuk pelotari itxendi, baina gero pelotari zeinen bida. Bai, orduk sartu dira. Zoritxarrez gauzi bizta lehenako modun, kriston salidie eta horre gauzak, da jentik askotan ilusioa galdu etxen dau, baina badaz, hemen ingurun frontoik eta badaz jokatzeko. Mandiola aurrean eta atzean ibilitakoa dela aipatu duzu, zu ere garai batean alaxe ikusi zintugu aurrean eta atzean. Bai, ni 20 urtasun nintzen atzerutz. Bai, 20 urtera arte aurrin, da gero ondo etorten di horre gauzak, Batipate gero Ameriketa jute zaren nine kinilak eta jokatzan, singli eta jokatzeko, hori kriston aldia da. Errebotitako eta bai. Kadeteen partida hausten ari da, 13 tanto egin dituzte Gandiagak eta Mandiolak. Erritxuarrek berriz, 4 baino ez orain arte. Gandiagaren sakea, ondo gurutza dutakoa, zuzenean tanto. 2 egin ditu orain arte eta falta bat ere bai. Bai, eurep atzenin nipestot aportxoa mentalizautu urtenade biktima moduen, Geupe geutzako hau puntu etxerako kontaute eukiogu, desgrazizia handi bat pasaubik osan, dani respetetan, baina normalin jokun igertzen da kriston aldi dauela. Honek gorrixek, tranquilamente juvenil mailan jokatzeko moduen. Lo que pasa, juvenilitan jokatzen da bena kentzen boguz, arek ezin da jokatu. Gurrengo pausu goixen jokatzen zengo zan, da goixen ez dauki lekorik, orduan, dane jaukeri emoteko, bakotxa berantok izen jokatu eta kitxo. Erdiak egin dituzte, Markinarrek 15-4, errez nagusitzen ari dira. Ikusiko dugu bigarren zatian zer gertatzen den, baina okerrik ezean, lehen da biziko puntu honek, Markinarrentzat beharko luke. Baina beste bat behar dute, gero jokatu beharreko 2 partiduetan. Bai, hor gatxago da gauzi, Horria, ni pestot hor berrotamar dauzela gauzak, Beste 4 herrik parte hartu dute txapelketa honetan, Gernikak, Lekeitiok, Getxok eta Durangok. Bai. Bikoterik onena kadetetan hausia izango da ez, benetan. Bai. Normalien bai. Ez da gainera, esatotzut, oin aspaldiko urte betien edo, honek berritxuarrak baritxekutan hona atorten die jokatza, geu jutega zapatutan, motriko harrap etorten die, geu behutega, da asko mobitzen die. Ez da dibulu indala urte betera arte edo ongoinen apurtxu bat kusatu modun zirkuito zerrau, ez da, markineko markinen, da berritxuko berritxun, da hori jarri ginen da zaren den horra, ez hori sinabez. Da, danentzako, fronto txikixen jokatu, batak eskapadie, bestik ez, errebote ben bizu, da pelota diferentikin jokatu, kontraixo diferentik, eta astero, honek etxen da begulen saio bi, eta beste partido bi, da bat amen, da besti motrikun, edo berritxun, edo Gernika behuten di, Gernikarra betorten di, da geure hartin gauza pilo etxogu. Eta nor mugitu zen hori martxan jartzeko? Bueno, atzen nine danok. Hori danok konturitu ginen onlan ez egela. Batipat gorka torri zanetik. Gorka torri zanetik, engen duen geupe eskola harlun apurtxu bat keizpin igote ginen, ia esan gendun, gauza gainoa zetxen edo, bentzet, best diferenten biogu. Ze lehen aizete zan, jogatu dizela edo zeinek, ze jungo da Ameriketa. Jogatu dizela edo zeinek, eta baina mazazpi, amazortzi urteko zein, aldeko dau. Baina izkoin ez dago hori. Da, esan gendun, bentzet, ilusioi mantenitzeko, holako gauzak enbidie. Oin etxen gabizen moduen, kinilako zirkuitue, eta horre gauzak. Nahiko egin du hor, Jon Ruizek. Berriro ere erasoan Gandiaga. Errebotera, orain arte erreboterik ez dute eraman, baina hau bai. Ruben Mazak aukerako pelota harrapatu du, 3. kuadroan, berriro errebotera. Hori ez. 18-4, tanto gehien txonak, Martin Gandiaga egiten ari da. Errebotean azkeneko gehienak. Ze gainera pelotibe ez da oso bizixe eta nahitxe errebotera jun, errebote motxa urteten da. Hemen, karo, honek berritxutik, hau, por ejemplo, Jon berritxutik dator,
Da, han hueku gitxia goten da, baina hemen motozu bueltia marrien da erreboti urrin dau. Da, huekuke kubridun bidea. Laugarren tantoa du Sakez Gandiagak. 20. bila. Markina Xemeingo. Aurrelaria. Atzelariak eskatu. Eskubiz Mandiola bipareta. Urrutitik, trakets. Bai. Bueno, hori bentajian gauza dia. Normalin emeretzitxe amasi junbazin izan botako. Baina, bueno, bota inbide. Aurretik ere ikasia da. Bai. Biparetak ere botatzen ohitu da. Aukera ikusi du, ez da ondo atera, baina... Oinzta botako. Bederatzean Mandiola. Ondo. Ezin Ruizek 25. Bai. Hau, Ruiz. Bueno, ia benun bada pentsetan, ia amaitzen dan partidu harinarin, da ia bestik aukera hobi daukien. Baina, bueno, torrekoako, egumen hobiari. Bote handi egin dio Bai. Gandiagari. Eraman du. Gero Gandiaga bera sartu da, baina Bai, honek handiak eguki ban pasan aztien, euki gendun, atzenengo azte bizitan eukigu Europako kluben txapelketi, Da, finala heldu zan, da, finalak izan zine noain, Pamplonan, da, finala galdu iban iruzetien, disusto bat, baina, bueno, nik esaten otzien, tranquil, finala galtzeko lehenengo helduen bide da danak ez zibiltzen da. zer izan zen, bertakoen kontra, noaingoen kontra? Ez, motrikoaren kontra. Semifinala andoaingoi irabazitzegun, zapatun, da domekan finala galdu motrikoaren kontra. Bai. Baina noainen ere pixka bat ari dira lan Bai, noainen gainera, oindala gitxi arte, bailo Ameriketa juntzan dania jogatza, baina munduko txapeldunen gatu zien, Iturbide eta bera. Da, bai. Goguaz da biz. Da, ez da, erretza, harek dago izan lekun egon da, eta harek, eukeri deukin bako txin baritxekutan partio jogatza torten die. Afizio eaz, Bokadio bajan da atza bolta etxera. Noainen aireportua badaukate, baina kotxe zetorre beharko dute ona. Bai. Oso indartsua Gandiagaren pelotaka da. Az. 22. Saskia askatu du Ruben Mazak hobeto lotzeko. Partidua azkar bukatuko dela ematen du. Tantuak ere harin baitoaz. Ia denak gorrien aldekoak. Ruiz. Gandiaga. Erra hori. Ondo. Kanpora, bai. 23:7. Gandiagak aspaldi ez du biparetarik eta dejadarik egin, hasieran bai, nik uste saiatuko dela hemen azkeneko tantoetan. Bai. Txalo batzuk eta entzuteko. Bai. Aukeri hartzen da, nien botako da. Bako basan bat tanto bizkorra doi ez da. Sake laburxeagoa. Utzi atzelariari. Aio. Handiola. Jonepe bota ormaiko bat, baina arrezkero ez da bota gixak. Aire. Hortokuzu, hortxe bota bide. Gurutzatu. Hori hobia. Tanta izango da. Hori hobia. 24. Hola korma birik ez da. Behatzi garren kuadrure, eskerrek orma. Sartu eskero, buena, bota bihar gero. Motil jaundiak izan daitezkela ematen du. Daukaten adinerako 1,81 aurrelariak, 1,80 atzelariak eta oraindik gorago joango dira. Bai. Honek,
Honek Gandiagak ez dauke familizian bitxartez pelotaririk, baina, bueno, Mandiola atzeko bai, haitxe guzpan bitxen profesionala izan zen, da haitxen gorputza hartzen bada uste ditxarto. Mandiola Goiogana. Bai, Tomasen haitxitxe, Tomas Goiogana haitxitxe. Feliz Espia da Iñaki Goitia, osabak. Jauna. Errebotean lortu du 25garrena Martin Gandiagak. Ez dira familia asko izango hemen Markinan eta aitak edo osabak edo aitonak puntistak izan ez direnak. Saso baten zelan dan gauzi, gu jakortan Ameriketa jun baino aurretik, guk esaten genuen beti, ni haitxek eta esaten beti Markinan enpresa bidaz. Esperantza armamentoko enpresa zena, da pelotia. Markinen esan egon gozazo baten familia bat pelotari bakoik horre, larogi eta 5 urtin bultan edo hamek itxu pelotari egun hemen Markin aldekoak. Horregatik garritu naiz, Gandiagak pelotaririk ez dugula familian esan duzunean. Familian, familia direktu ez, baina bai, bauken. 26 eta 8. Martinek atzera. Zaidago Ruben, lehen eraman du errebote bat eta hau ere bai, gero ies egin dio saskitik Gandiagari. Ondo moldatu da errebotea eraman dut. Bai. Ruben Mazaren sakea. Honen osabak haitxeken dute dana pelotarisik. Hamekitxua naixa. Erdira aterra zaio Martin Gandiagari, zuzen jarri du saskia, ezin izan dio eutxi, 10garrena lortu dute urdinek. Badiz, apurka. Zerdezia apurtu da. Ega joan. Mandiola. Ruben Maza. Errebotera berak bota du orain. Ondo. Ikutu egin du. Bai, ikutu utzi bai. Epaileak ere, bazpada ere, bata Markinarra eta bestea berriatukoa. Bai. Atzenin, federazioek joiek bialtzutxu, epaileek, da, euren hartinga gaina berba indedaz, zelan 3 partido dizen, da, bakotxin batek ingo da bela zentral, arduradun nagusi zilez, da, pestotatzen nengo karakuruz bukatu dizela. Ze kasualidadi, bat Markineku eta bezi berritxuku, eta finalaren Markine berritxu, da, bai. Atzenin epaiekin pelotarixek norberak topetan dau konfrontazioa, askotan protetzazu gauza batzuk, nervixuen kulpa gaitxik, edo, epailepe pertsona die eta horrepeki gokaingo die, futbolin arbitru lez. Pelotan aukera gutxiago izaten da eztabaidarako ere, baina beti ere kokaldiren bat edo beste izaten da. Rebotean pelota. Ruben. Mandiola. Ondo. Hortxe du. Hor gotako dau. 28garrena. Pelotaka indartsua jota. Bi geratzen zaizki egorriei. Finaleko lehendabiziko puntua eskuratzeko. Finalean tantoek ez daukate garrantzia hundirik, bi garaipen lortu behar direlako, baina aurreko kanporaketetan bai, badazpada ere. Galdute gaugu finalbi, bana jun, da atzenengo partidu 94. Baina, galtzeko belduen bidata. 29garrena sakez, 5 tonto lortu ditu Martin Gandiagak, falta bat ere egin du. Eta azkenekoa noiz eta nola lortzen duten txaloak, ikusleek 4 pilotariei. Utzi orain atzelariari, baina ezin izan du
Jon Ruizek lagundu, amaitu da lehendabiziko partidua, Bizkaiko herriarteko finaleko lehendabizikoa, kadeteetan, 30-11 nagusitu da markina, berehala itzuliko gara, bigarren partiduarekin, zuen neurketarekin.